Ahora. Kaixo denoi! Hondarribiako udalak antolatzen dituen tailerretan parte hartzen ari zaretene, badakizute gaurkoa bat kukinari buruz dela. Bueno, bertako produktuen astean, atzo, errezeta divertigarriak egiten egon ginen, eta gaurkoan bat kukinari ekingo diogu. Zer da bat kukina? Bueno, bat kukina kontzeptu bada. Eta horreri buruz hitz egingo dugu gaur. Kontatuko dizuet zer den, eta gero, teoriatik praktikara pasatuko gera ikusten dezuten bezala, zenila merkatutik pasa naiz gaur, eta hau dena erdi prestatuta utzi dut. Alde batetik, sukaldatu, bestetik teoria pixka bat ere bai kontatuko dizuet, eta hortako lehenengo jakin barko dizute zein naizen ni. Ni Eli Galloa naiz, dietista nutrizionista naiz, eta hemen Alamedan ireki dugun zentro berri honetan, dietistak eta psikologoak aritzen gera, zeuen osasuna mantentzen edo mejoratzen lagundu nahiean, elikadura eta nutrizioaren laguntzaz. Eta hasiko gera, esan bezala bat kukina kontzeptu bada, eta bat kukinaren barnean dagoena da, aste osoko menua, denbora gutxian, denbora labur batean sukaldatzea. Gaur egun ez gara bizilen bizi ginen bezala, gaur a toda prisa bezala bizi gera, eta gaur egungo aukerak agian ez dira horren edo merkatuak, ez Hondarribiko merkatuak baizik eta merkatuan dauden produktuek eskaintzen dizkiguten aukerak askotan ez dire oso osasuntsuak, ez fast food deitzen diogu hoiek. Guk fast food egingo dugu, edo behintzat utziko dugu presta pastizeko, azkarra izateko, astean egingo ditugu notorduak. Osasuntsu jatea erresa da baldin eta aurretik, dakizkigun zenbait gauza eta baldin eta aurretik zenbait gauza prestatzen ditugu. Hondarribiko webgunean, deskargable batzuk jarri dizkizuegu, gero hitz egingo dugu hoieri buruz, orain ez, eta deskargable horietan azaltzen dizuet edo deskargable horiek erabiltzen esplikatu nahi dizuet nola egin behar dezuten asteroko menua antolatzeko. Gero joango gera hortara eta gero ikusiko dezute nola erabili dezakezuen hori. Gure egunerokotasunean jaten dugunaren 100%, motor du bai bazkarian, bai afarian, barazkia izan barko luke. Hau da, beti barazkia eta gero zerbait. Barazkia eta gero arroza. Barazkia eta gero pasta. Barazkia eta gero arrautzak. Barazkia eta gero. Aragia, arraia, bale. Hortarako, oilasko petxuga batzuk momentuan egin daitezke, baina barazkiak badugu bere lana. Guk ere badugu gure lana.
eta gure denbora aurrezteko edo gure denbora libreari edo libre izateko denbora apur bat eta sukaldean ez pasatzeko gure denbora libre hori, pues hau egin behar da, bat kukina. Eta hortan arituko gera orain. Merkatura joan naiz, erremolatxa erosi dut, brokolia erosi dut, ilarrak zeuden, ez dakit dena sukaldatzeko beharra dugun, eta ez dakit dena sukaldatzeko denbora emango digun. Letxuga daukagu, patatak ditugu. Lehenik eta behin, hitz egiten dugun bitartean, nik suan jarri dut ura egosten. Hitz egiten dugun bitartean, nahi dut arrautzak egiten joan. Bale? 3 egingo ditut, eta hemen pasta jarriko dut. Sordu da? Bale. Bitartean kontatuko dizuet. Badaude zenbait gauza sukaldatu behar direna lehenagotikan, eta badire beste batzuk, aipatu dizuedan bezala, ez dutena behar aurretik sukaldatzea. Orduan, zertan datzan bat kukina? Bueno, bat kukinean hau erabili behar da. Burua erabili behar da. Eta burua erabili behar da pilo bat. Aberretzaizkidan arrautzak eta pasta ahazten, dire 11 eta 5, 11 eta 10ean, norbaitek abixatzean eri, Bueno, bat kukinean burua erabili behar dela pila bat esan dizuet. Zergatik, bale, optimizatu behar ditugu gure errekurtso guztia. Denbora gutxi pasanai baldin baditugu, pasanai baldin badugu sukaldean, erabili beharko dugu, eskura ditugun tresna guztiak, eta ikusi behar dugu zer sukaldatu nahi dugun, eta erabili behar dudan. Erabili beharrez badut, sukaldatuta gero kongelatuko dut. Beste gauza bat, nik beti B planei, gure gana etortzen direnei, beti B planei buruz hitz egiten diet, eta beti zer da B plane? B plana zer da? B plana da, batzuetan naiz eta pentsatu etxera iristen naizenean, sukaldatuko dut hau, edo etxera iristen naizenean egingo dut bestea. Eta gogo handia dut eta oso motibatuta nago. Batzuetan norbaitekin topatzen zera bidean, edo lanean atzeratzen zera, eta ez duzu lortzen. Zer egin dezakegu? B planak izan. Hau da, prozesatu onak. Ez ditut markak erakutsi nahi, baina, bueno, hauek garbantzua dira, hemen ere bai ikusten dira, bi kamaratan, garbantzua dira. Hauek, prozesatua badira ere, prozesatu onak dira. Bai, prozesatu txarrak izango ziren, ingrediente piloa dauzkaten hoiek, nahasketa direlako. Baina badire zenbait prozesatu, aliatu izan daitezkena gure egunerokotasunean, osasuntsu jateko. Ikusten duzuen, ikemetu dala, barrunak, garbantzak, guk merkatuko barazkiak prestatuko ditugunez, hori ez dute ez daipatuko, baina kontserbak ere erabili daitezke, horrelako momentu batean, osasuntsu jateko. Ez da berdina jatea azkar batean denborarik ez duzulako, txoizo bokata bat, edo piper pote bat hartu eta atun pote bat hartu, nahaztu eta jan, ez? Berdin txutardatzen da, prestatzen, baina emaitza ez da berdin. Bueno, esan bezala, erabiliko ditugu suak eta baita ere erabiliko dugu labea eta mikroondasa. Mesedez, azaitezte ja galtzen bildurra mikroondaseri. Ez da kanzerigenoa. Hori aspaldi demostratu zen. Eta, de hecho, nutrizio onkologikoan, minbizia duten pertsonetan, askotan erabiltzen dugun sistema da nutrienteak mantentzen dituelako gehiago. Bero, asko sortzen du denbora laburrean. Elikagaia, agian gero beste testura badaka zeuei etzaizuena gustatzen. Baina berez oso ziurra da. Esan bezala, gauza asko egin nahi ditugulako, dena erabiliko dugulako, nik martxa hartuko dut, eta ikusten joango zerate zer egiten dugun. Alde batetikan, hemen egingo ditugu patatak. Patataz, nire etxean esaten diotena, patata deluxe. Gero ikusiko duzute, ze nola egiten dugun eta ze emaitza lortzen dan. Ez ditut asko egin nahi, nik ura apur bat beti botatzen diot, jak nahikoa, eta hau, beti izan behar du horrelako tresna bat, mikroondaserako balio duen tresna bat, ez du edozein tresna balio ontako. Sartzen dugu, eta nik, potentziaren arabera jarri beharko dezute denbora gehiago edo denbora gutxiago. Ai, ama, me lo cargo. Nik jarriko dizkiot,
dakit, 8 minutu. Bale, hori alde batetik. Bestetik berdina egingo dugu, baina labean. Nik ja labea piztuta daukat, 200 gradotan. Orduan, egingo duguna izango da. Bol bat hartuko dut, patatak sartuko ditut, eta 9, laizter, hori, arrautziak ja, laizter egina daude. Bale, patatak gehitu ditut, gauza bat gutxiago, ikusten duzute? Bai, horrela, erdi-erdian jarriko dut. Gehituko dut erremolatxa ere bai, eta erremolatxatik aprobetxagarria da ez bakarrikan straia, ez bakarrikan xaflan moztu dana, baizik eta ostoak ere bai. Bale, niri merkatuan dauden ekoizle batzuek, bueno, Leirek esplikatu zidan, hau ere jangarria dela, eta erezkeroztikan beti sukaldatzen dugu, zelgak sukaldatzen ditugun modu berdinean, eta super goxua gelditzen da. Hau dugu, baita ere tipulina gehituko dugu, oraingoa dela, orain jasoa dela, eta, begira, moztu dut horrela azena horia, eta baita ere nahastuko dut. Venga, hau fuera, arrautziak, direia eta mar, egongo direia eginak. Así que arrautzak, fuera. Bitarte hortan, ura berriro jarriko dut, ze, dauzko ere beste gautzuk irakiteko, nola da, no? Bale, ilarrak ditugu ere, bai, erosi ditut ilarrak eta ilarrak horti pasagar dire. Baina nik ikusten dezute, ez? Batekin bukatu eta bestea ja prest. Bai, bestela etzigun emango denbora ordu beten, hau dena egiteko eta asteko menua egiteko. Bueno, hau daukagu. Hau, gatza botata eta olio pixka botata jardaiteke hemen eta sukaldatu, baina niri gustatzen zai gehiago espezia botatzea. Eta hori egingo diogu, beste sapore bat emateko. Atzo errezeta divertigarrien tailerran esplikatu nuen, ez dagoela modu bakarra elikagai bat jateko, dauden 1000 modu. Eta bueno, depende nola sukaldatzen dugun, edo, testura bat hartzen du, edo beste testura bat, saporea ere bai aldatzen joaten da, eta, hori da guri gehien gustatzen zaiguna. Sapore, kolore, eta horrekin jokatzea. Ni nutrizionista naiz, ez naiz sukaldaria, baina, nik erakutsiko dizuet, nire egunerokotasunean egiten ditudan gauzak. Hau horrela nahaztu, ondo nahaztu gainera, zuek nahi izan dezuten espeziekin, que se me revoluzionan. Bueno, eta gero, atera. Ateratzen dugu, hombre, zenbat eta gehiago bete hau, orduan eta denbora gehiago ere bai beharko du, labean. Nahiko bete dut, nahi nuen gutxiago bete, baina, emozionatu naiz, eta gian gauza gehiagi jarri ditut. Baina, kontutan izan, hau beti izango dela guarnizio bat, ararekin jateko, edo arraiarekin jateko, lekari batzukin jateko, edo nahi dugunarekin jateko. Hau, inkluso entxaladari gero botatzeko. Bueno, nik eskua garbituko ditut. Garbilan itun, eta orain berriro. Arrautze goziak, hemen pasako ditut. Hemen ditugu, arrautze goziak. Vale. Bueno, hau labean sartuko dugu. Ireki eta jarri dut bero goitik eta betik, eta hor jarriko ditugu temporizador 20 minutu. Bale, dire eta laurden, hau ja, aspaldi ere bai egina. Fuera. Hau ere bai, gauza gutxiago. Igual, zeuek hobeto ikusteko, jarriko ditugu hemen ilarrak, bale? Eta hau, fuera. Bueno, oraindikan badaude gauza gehiago egiteko. Hau ere bai egingo dut, así que pasako dugu. Kenduko dugu pasta, eta erabiliko dugu egosteko erremolatxaren ostoak. Tertxo bat. Bueno,
segituan, Orain ez dezute askorik ikusten, ari naizelako pasta kolatzen. Hau da, askotan egin dut dela engranajea bezala. Ordulari baten engranajea bezala. Joan behar da, egin behar da, bata bestean atzetik. Bestela, etxigun denborarik emango. Gaur kristone guraldi ona egiten du, eta nahi duguna da, sukaldatu azkar batean aste osokoa kalera joateko, ezta? Horixe. Eta horrela, aste guztian izango dugu, osasuntsu jateko aukera, eta baitez ere oso goxua ere bai jateko aukera. Venga, ur gehiago jarri, eta egosten jarriko dugu. Jopa, benga bota dudala. Venga, ba. Oso ondo. Bueno, esan bezala, hau engranaje bat bezala da, eta dena joan bargera egiten bata bestean atzetikan. Hau egosi, hilarrak egosi, ze gauza gehiago egosi nahi ditugu, edo egin nahi ditugu. Bueno, brokolia prestatuko dizkizuet, edo nahi dut zeuei erakutsi prestatzen, bi era ezberdinetara. Betikoa izango zen egosi edo vaporean egin, ezta? Bale, hau, patatak mikroondasetik ateratzen direnean, brokolia prestatuko dugu. Eta, sobratu gartzaidanez, nik beti esaten dudan gauza bada, erosketatara joaten garenean, erosketa ez da bukatzen, pagatzen duzunean, edo etxeratzen zarenean. Erosketa bukatzen da, elikagaiekin zerbait egin duzunean, prozesatzen dituzunean. Bale? Superimportante. Etxera iristen baldin magera eta porruak sartzen baldin baditugu neberan, agian ahaztu ingo zaigu hor daudela porruak. Importantea da, etxeratu eta porruekin zerbait egin. Garbitu, zatitu eta bi aukera. Edo sukaldatu, edo kongelatu. Bale? Eta hortarako, hemen, nik, poltsa batzuk hartu ditut, edo taperretan egin dezakezue, nik askotan hori egiten dut. Azenaioak erosi ditugu. Batzuk, sartu ditugu labean. Beste batzuk prestatu ditut, xaflatan, pelapatatasarekin, hauek, entxaladaren baten botatzeko. Eta hauekin kongeladora sartuko ditut. Hauek hemen, garbitu, zatitu, eta badakit ez ditu dela erabiliko gaur, ze ez digu denborarik emango hau dena egiteko, gehiegi da, eta barrura. Eta hau egin nahi ez badut zer? Zorionez, merkatuan horrelakoak egiten dizkigute, eta batzuetan, aizue, hori de, nik horneri ere bai deitzen diot un plan B, eta oso plan ona da gainea. Hau, kongeladorera, eta entzun dezute ez da, tin, pues venga, horrek esan nahi du gure txanda dela, edo txanda dugula, beste zerbaitekin hasteko. Hau kongeladorera, eta aterako dugu brokolia. Brokolia, patata. Bale. Hemen jarriko dugu. Hau ez da bukatu, hau egina dago, baina nik horrela, zesan nahi dezuten, niri ez zait iruditzen oso ez dakit, ez dit gogorik ematen jateko. Orduan, nik beste zerbait egiten diet. Daude eginak, guztiz biguna daude, hau dago, ja, jateko. Baina, nik beste gomendio bat emango dizuet. Hau, eskurritu ingo dut. Bale. Eta eskurrituta gero. A ber, ezin nahizela... Claro, zuek etxean hau egiten, etxerat egongo inorrekin hitz egiten, baina nik bai, eta batzuetan erotzen naiz. Bueno, nik brokolia hemen jarriko dut. Egoi beharrean, edo vaporean egin beharrean, hemen jarriko dut. Eta gerokoak. Berdin, ur pixka bat botako diot, vaporean egiten da, baina azkarrago, ze daukagu hau okupatua, daukagu bestea okupatua. Bueno, guazen, erabiltzera gure eskura ditugun tresna guztiak. Venga, mikroondasen sartu, eta berdin. Bueno, nik esan bezala, patata batzuk ere bai ditugu labean, ze kolore ona. Nik esan bezala, hauek ez nituzke horrela utziko. Eta, zer egingo nuke? Pareratik pasako nitun, gorritzeko apur bat eta kolorea emateko. Bueno, itxoin barko dute. Oie, ze hau egin nahi dut. Gero bukatuko dugu. Emango diogu potentzi pixka bat,
Eta, dira, horrela hobeto ikusten duzute, ezta? Pues sale. Fuera, eta fuera. Horrela ikuste dut, hobeto ikusiko duzutela. Bueno, parera guzti dut, berotzen hasi da, eta norberak, ba, bueno, ikustea, neri beti gustatzen zait espezie pila bat botatzea, piperra hutsa botatzea, bueno, norberaren gustora. Horrelako bat hartuko dut, eta venga. Da, kolpe bat, ba, gorritzeko apur bat, eta zapore pixka bat emateko ere, bai. Ez egoteko bakarrik, pues hori, mikroondasen egina. Vale? Zaporean edo egosita beharrean, pues, kutsu bat emateko, dakit, pixka botako dio gehiago, ez du hartzen, oso parera handia da, horrela. Ikusten dezutenez, azalarekin jarri ditut, baina, ondo garbila zeuden. Izan ere, gainera, askotan pasatzen dit, askazalak garbitzeko saltzen dituzten zepillo txiki hoie, nik erabiltzen ditut garbitzeko paren azalak. Oso goio galditzen da, mineralen oso aberata da, eta, bueno, horrela ez ditut zuritu behar, aprobetxatzen da gehiago patata. Bueno, ikusten dezute, ez dakit, aber kamara txikiak erakusten duen, txoin, harriko dugu hemen. Bai, ez da? Beste itxura badakate, eta usaia ere, beste usai badakate. Daude, pues eso, kurruzkari bezala. Bai, bueno, patatak ere bai, eginak. Ai, pipi, bai, pipi, entzuten nago, bai. Venga, pipi. Bueno, hau orduan egina. Beste zerbait erakutsi nahi nizuen. Brokoliarekin, egin dezakezute, hori, guarnizio mota bat izango dela hori prestatzen gauden hori, edo beste hau. Beste hontan, dugu brokoliaren, eta egin duguna da txikitu. Atzo, azalorearekin egin genuen bezala. Ez dakit atzoko azalorearen pizza ikusi dezuten, baina antzeko zerbait izan zen. Horrela egin genuen ere. Bale. Gaudena, gero antolatuko dugu eta ikusiko duzute nola ematen du nagoela gauzak egiten horrela kontroli gabe, baina ikusiko duzute nola aste guztian bazkaltzeko prestatzen gauden. Bale, bazkaldu eta afaltzekoa. Oneri tapa jartzen diogu, eta ikusi dut, buelta eman naizenean, hau irakiten dagoela. Orduan, erremolatxa hostoak, ai ama, barrura. Bale? Venga. Ireta 23, 5 minututan de sobra. Hau horrela, jarriko diogu. Tapa, baldin badezute, Thermomix, Tekotek, Mambo, Lidl, horiek, erabil dezakezute eta segituan egingo da. Nik honekin egiten. Eta pikadillo hau zertako, pikadillo hau nahastutzeko, arrozari edo pastari botatzeko, edo pesto moduko bat egiteko, hamburguesak egiteko, atzoko errezeta berdina erabita, hau da, arrautzakin nahastuta, eta, bueno, nahi izan ezkero beste zerbait ere bai, oiaskoan nahastuta, hamburguesak egin daitezke ere bai, albondigak, eta, bueno, barazkia sartzeko, oso modu diferente, eta ona da. Edo, mira, azalorearekin txuria delako, ez dakit entzun dezuten azken aldian nola entzuten dasko kolirroz. Kolirroz o arroz de koliflor. Bueno, ni farritzen duz, gauza guzti horiek txaizki gustatzen. A ber, ez da, arroza, da azalorea txikituta, punto. Nik beti deitzen diot, picadillo de koliflor, edo azalore picadilloa.
azalore txikitua, eta hau zer da, pues no es arroz de brokoli, hau da brokoli txikituta. Eta oso gotxua gelditzen da benetan, pero bueno, niri gauzai gustatzen zait deitzea bere izenatik. Eta hau dena da picadillo de. A ber, nola dikoan? Gelditzen dire batzuk egin gabe. Hau, bueno, aprobetxatuta, bakoitza beraldera jotzen du, eta ni batez ere patologia digestiboa tratatzen ditudan, ez hau esan, ez badezute erabiltzen goiko aldea, bakarrikan erabiltzen baldin badituzute loreak, ez badezute asko sartzen, jandezak ez dute arazori gabe, askotan ez du ematen arazo molestiak, edo aizeak, edo gehiena ematen duena da txurtoina, eta hau, honek bai batzuetan arazoak sortzen ditu. Baina lorea janda, ondo baldin badago estea, ez dago inongo problemari. Así que, para dentro. Ze merkatuak, atzo komentatzen nuen ere, badu alde hon asko, alde batetikan, ezin dut hitz egin eta hau egin momentu berean. Ara, begira. Eta hau interesatzen zaidela denbora kontrolatzea. Dire eta 25. Ilarrak 5 minutu. Bueno, esaten ari nintzen, merkatuan erosteak baditula alde hon asko noski, nutrizionalki beti aberatsagoa dire barazkiak, ze esan bezala jasotzen dire, jaso behar diren momentuan, supermerkatuetan, gehienetan erosten ditugun barazkiak, ez dakigu, ez da noiztika, ez da nondikan etortzen diran, eta, klaro, daude jasoak garaian, baina bastante lehenago. Azken egun horietan, maduratzen ari direneko azken egun horietan, nutrizionalki asko aberazten dira. Erratik makigui bat etortzen dira, Noa Zelandatik handikan honeaino, ez dakizute ze galerak izan dituen. Gero gainera etxean, zenbat irauten dizue gogor kiwi horrek? Nire etxean, ez du irauten, segituan dago dena biguina. Bitartean hemengoek, kiwia jarri dut adibidea, eta berdina da edo zein. Hemengo produktua dena irauten du, askoz gehiago eta nutrizionalki bastante aberatsagoa da. Bueno, hau geroko, ze hemengo brokoliak ja pipipi egin du eta aterako dugu. Osten joan dadila, ze honekin egingo dugu, lehen egin dugun berdina, patatarekin egin dugu berdina. Hau, sukaldatuta dago, ikusten dezute, erraz sartzen dela labaina. Hau sukaldatuta dago, baina hala eta guztiz ere, nik nahiko nion, ez dakit itxura hobeago eman, gorritu eta, bale? Venga, utziko dugu hortxe. Eta, ondut, hemen, aterako dugu barrukoa. Begira. Pentsatzen arituko zerate jota, egiten ari du gauzpillo bat, eta horrekin, baina ez dago azaltzen zer den bat kukina. Hori da bat kukina. Kauza bere momentuan egitea. Ezin badut hitz egin geroago kontatuko dut. Ezin badut orain egin ez dakiz zer, da beste zerbait egiten nagolako, ez da? Hori da antolaketa, optimizatu, ikusi behar dugu zer dugun, nola erabili, ze tresnak ditudan sukaldean, eta saiatu behar gera, denak erabiltzen, denbora gutxian gauza asko egiteko. Venga, hau ere badaukat. Hau nola dago? Hau egina dago ere, ez dira zute ikusiko, sekolatu behar dut, edo, saiatuko naiz horrela egiten, aber ikusten dira zuten. Hau erabiliko dut. Hala. Eta honekin zer? Ja, ez. Lehen esan bezala, niri gustatzen zait denari bere tokea ematea. Hau dugu, hau ere dugu, hau edena, eragogu denero, paeran.
Zataian. Zer ordu ziren? Ai, ama, zer ordu ziren? Esan dugu, Eta 25, uste dut? Bai. Sí, calla, hombre. Vale, hau dugu libre, hau erabiliko dugu. Eta berdintxu ingo dut, begira. Ikus dezazuten, jarriko dut olio apur bat, eta benga. Botako dut brokolia. Hau ja, ez dut uste gehiago erabiliko dudanik, ba. Bueno, hor bere ura eta lehen botatako ura askatu du. Eta nik horrei, baratxuria botako diot, norberak nahi duena botatzea. Refrito batekin ere bai oso goxo gelditzen da. Baina baratxuriak ez ditut erosi, orduan, bueno, hay que improvisar. Gatz pixka bat. Eta kito, borritzen joango da, eta ikusiko dezuten. Gero ere bai, horti pasako dugu hau. Venga, vamos a darle caña. Hau ere bai. Vale. Orduan. Ze faltako zitzaidan egiteko? Nik askotan egiten dutena dire dilista batzuk, edo garbantzo batzuk, arroza pixka bat ere bai, kasu hontan pasta indugula. Badugu ja, hau, prest. Hauek, prest. Denborarik etxean ematen zeuekin egiteko, nik bakarrik bisua ditut, zuek lau etxean, seguramente, pentsatu dezagun, zeuek etxean, garbantzoak edo dilistak indituzutela, edo bestela, baduzute aukera. Zer gehiago noa? Hau bai, zukatuko dut. Joan nuen, hemendik gauzak urten, ikustazuten, zer egin dugu. Eta zer egingo dugun horiekin. Venga, gorritzen joan dadila, eta hau botako diotere. Ahí va. Vale. Hau denakin zer egingo dugu gero, zuek aurretik noski. Baina jarriko dugu pantailan planifikadorea, hau da, dosier hortan, deskargatu duzuten dosier hortan, bukaeran azaltzen da plater bat, plater horrek irudikatzen du nola elikatu beharko ginateke otorduro. Eta gero dago, aste bat, ezta? Aste hortan sartzeko. Astelenan, bazkalduko dut hau eta hau, dugunaren arabera antolatu beharko dugu. Nik hemengo paretan antolatu dut eta jarri dut, eta gero osatuko dugu, baina gero erakutsiko, bira, hemen dago. Hauxe da egin behar dena. Zuek ikusten dezute hor, eskerreko zutabean barazkiak. Merkatura joaten gera, eta esaten dugu, erosi dut lehenengoa, hirugarrena eta laugarrena. Erosi dut ez dakizzer, badakizor, gure kasuan. Erosi ditugu hilarrak, erosi dugu brokolia. Daukagu erremolatxa ez bakarrikan sustraia, baizik eta hostoak ere bai. Gauza pila ditugu. Daukagu el mix. Eskerreko zutabean azpimarratzen dugu. Eta gero, eskubikoan, egongo direzen bai gauza, ez direnak prestatu behar, prestatutak etortzen direlako, adibidez, petxuga batzuk, hori momentuan egiten da, ez dugu ezer prestatu behar, ez da? Petxuga batzuk, ez direla ezer egin behar. Edo arrautza egoziak, ostras, hori bai, hori lehenagotik egozi behar dira. Edo erosi, baina nik ez nituzke erosiko eginak, badakit saltzen dituztela, fauna puro, baina egozteak ez du kostatzen ezer, eta lehenagotik egosten badituzu, egina daude. Hori, gero dituzu, bira, bale. Honek esaten dit, bukatu dela, itzaliko dugula bea, egina daude. Esan bezala, lotzen dugu eskubiko zutabearekin. Egun batean jango dut brokolia garbantzuekin. Beste egun batean, gehiago eginda, nik gutxi egin dut, bestela, zer egingo dudan. Patata brokoliarekin eta baita ere arrautzarekin. Beste egun batean, botako dut pikadilloa pastarekin. Beste egun batean, mix hau dilistekin edo garbantzuekin. Ulertzen dira zute? Horrela egingo dugu. Venga, que me lío, que nos enrollamos aquí hablando. Eta hilarrak, hilarrak, haue dire, una pasada. Vale, hilarra hauek, listo daude.
itzaliko dugu hori. Eta hilarrekin zer egingo dut? Bale, venga, hilarrak sartuko ditut hemen, gero aprobetxatu berriro egin behar ditut. Bale, hilarrekin ez dugu bukatu. Bale, hau, ere bai, ez dakit ikusten dezuten, suan jarri dut. Eta, esan bezala, baratxuririk ez daukat hemen, zeuek etxean baldin badezute bota, nik plan B bat neukan, baratxuria hautxean, botako diot hautxa, baratxuria hautxa, eta zukitu bat emango diet. Zaporea emateko, ez da? Nada. Hau. Hori, kolorea eta zaporea emateko. Wow. Eta hauek ere egina daude. Hauek ere erakutsi nahi dizuet. Egon apur bat, beroa pixka bat daude, erretzen dute orain momentuan. Bale, hauek ere listo daude, eta zuzenean taper batean sartuko ditut. Bale, venga, orain txerakutsiko dizkizuet. Bale. Hauek ikusten dira, bueno, hemen utziko ditut. Hau fuera, gero aprobetxatuko dut, gero dagoela sartaia. Eta hemen, egingo ditugu, urdai azpiko takito batzuk. Barkatu, bira. Ai, bale, nada. Piloa gota ditut, pero bueno. Gero erakutsiko dizuen nola gelditu diren barazkiak labean, bale? Ez que daude, orain momentuan daude irakiten. Que si, pipipi, bueno, pipipi egiten duen horreri, aprobetxatuko dugu sua libre dagola, eta beste zerbait egingo dugu. Zer egingo dugu? Mix. Barazkien mix, hau. Nola egin, nik askotan hau botatzen dut, oia espresean, botatzen dut pixka bat, olio pixkatekin, rehogatu egiten dut, eta gero, dilistak adibidez, diliskekin jateko, edo pastarekin jateko. Eta gaurkoan, hori pentsatu dut. Egingo dugu, pastarekin egun batean, bueno, importantea da, egiten dezutenean, gero olio pixka botatzea espegatzeko, baina nola ni nagoen hemen, hitz eta pitz zeuekin, kasorik egin gabe, elikagaiei, gero gertatzen direnak. Bale, hau, hori, olio pixka botata, gero ez da pegatzen, bale? Ondo egin pasta, nik egin du pixka bat kasu gehiagin gabe, baina errespetatu denborak, eta hori dena. Gehiegi, ez egin pasta. Bueno, ja, igual oso tekniko jartzea da, baina daukan indize gluzemikoa hau da. Odolarazten den azukrea ez da berdina. Aldente baldin badago, edo baldin badago super pila bat egina. Asko egiten baldin baduzute, odolera azukre gehiago iristen da. Zen egiten? Pues horrela da. Asko sanogoa da aldente. Italian eta toki horietan egiten den bezala. A ber, azkenean hau erreko zait. No se puede estar a todo. Venga, oneri, hilarra botako dizkiot. Denak ez, bakarrik batzuk. Hau ja egina dago. Oli pixka bat. Eta hau ja beste plater bat. Egiten dituguna, agian jarriko ditugu, ja taperra bukatuta, hemen dikan. Bestela, venga. Hau beste egun batean jateko, bueno, gutxi gelditu dira, egin ditut gutxi, gehiago egin daitezke, bale? Hau arrautze batekin, primeran, hau itzaliko dut, ya me está hartando este ruidito. Eta hemen egingo dugu mix hau. Hau beharrean, gutxi egin nahi dut. Así que hau beharrean, atzo nuggetsak egiteko, berdela nuggetsak egiteko erabilitako
mix hau sobratu zitzaidan eta hori erabiliko dugu. Ben, listo. Orduan, bueno, gero jarriko dizuet hori. Eta hau berdin, nik berdin. Adibidez, txuria bota, eta gatz pixka bat, eta kitxo. Orduan, joango gara osatzen hau dena, desastre hau? Ez da desastre. Ikusiko duzute zer prestatu dugun. Segituan, hau egiten denean, brokolia egingo dut eta segituan jakutsiko dut nola montatuko egin dena, bale? Hori egiten den bitartean, hau egingo dut. Irekiko ditut arrautza. A ber, nik batzuk egin ditut, baina zuek egin behar duzutena da, hori, egin aurretik pentsatu, zer dut? Zenbat egunerako bazkaria eta afariak behar ditut? Agian, bazkaldu behar duzu kanpoan egunero, orduan ez egin. Eta gero beti, naiz eta dena superondo antolatu, eukizazu plan B bat, nik hemen kontsultan, kontsulta etxetik 5 minutura dago. Baina, nada espa, kontsultan ez da falta, horrelako prozesatuak, horrelakoak, garbantzuak, edo daukat hor barruan, gaur kongelatuko duta, igual egunen batean ezin naiz etxera joan, badut aukera, ondo eiteko, ondo jateko. Hau, igual, gutxiegi egosi dut, ez guri gustatzen zaigu pixka bat, hola, gutxiegina. Egitzen dela barrukoa, hemen jarriko dut. Badakit daudela trukoak hau egiteko, inoiz ez ditut ikasi, egia esateko, ze beti, nik etxean beti esaten diot beste norbaiteri hau egiteko. Beti esaten dien, zeinek zurituko ditu arrautziak, eta beti dago norbait prest. Orduan, klaro. Ez dut mainarik nik kontan. Os acabo de contar un secretazo, Ai, buskatzen direla. Hola, geruza badute, geruza hori harrapatuta, oso erresa zuritzen dira, baina batzuetan, oso da harrapatzen. Bueno, honek ez du gehiagiri behar, oso zubajua jarri diot, hazen jartzea pixka bat gehiago. Horrela. Ura ere bai, bota diezaio, aldio zute bota diezaio, kezue, olio gehiago bota behar, baina ez du behar, Gogoratu, saiatu zaitezte gauzak ez egiten desegin arte. Gehiago aprobetxatzen dira, baldin badaude pixka bat, hori, aldente. Zuen estea edo aparato digestiboa ondo baldin badago, arazorik ez badezute bestela, kontua gomendu behar dizu. Pero, kasu bakoitza diferentea izaten da. Hori, falta zaita arrautz bat, eta azten geraian azten dena, bale? Hasiko geraia osatzen, azteko menua eta, nola ingo dugu. Maila handia denez, nik uste dut jarriko dugula dena ikusteko moduan. Orain harrapatu dut geruza hori eta, dela. Bale. Ara. Vale. Arrautzak listo. Hau fuera. Hau erokiko dugu. Hau ere listo. Gauza pilo bat egin ditugu. Hau ere listo dago. Honek ja ez du gehiago behar. Momentuz jarriko dugu, Gero osatuko dugu dena. Eta gogoratu, ez dut ez da itzaltzen zua, zerbait gehiago falta zaite egiteko. Alde batetik aipatutako brokolia, baino nahi detere bai gelditzen diren hilarrak egin. Badakit egina daudela baino, niri behintzat egosita jan, pues como que no me resulta muy atractivo. Gustatzen zait gehiago, pues darle un puntito.
Bale, horrela. Guztita. Nik uste dut hemen oso gutxi egin ditu dala, eta gehituko dizkiot bilar batzuk. Bai, daje en directo. Batzuk, pues, guarnizio moduan super ondo, baina, a ver, con lo buenos que están. Es más, ¿qué guarnición ni qué guarnición? Ala, a la porra, denak urdaiazpikoarekin. Eta bateri agian arrautze bota eta eskaldatu, baina hori momentuan, jan behar dezuten momentuan, bale? Neri bentsat gustatzen zait pila bat. Eta horrela fresko direnean, super onak. Super onak. Igual sakrilegio bat egiten nago, hemen, sukaldariren baldin badago, egongo da pentsatzen, bueno, me estará sacando cantares, esaten den bezala. Pero bueno, ni praktikotasunaren aldetik begiratzen dut, eta nutrizional, bai, alde nutrizionalaren aldetik, ikuspegitik, eta ez beste modu batean. Bale, ze falta zait? Bakarrikan falta zait brokolia. Berriro hemen jarriko dut, hemen manuen taper bat, venga ba, taper hortan, eta hau erabiliko dut beste zerbaitekin. Bale? Bueno, ikusten dute bat, bi ditut, brokoli ere bai, hau ere bai, eta orain honen txanda. Zer egingo dugu honekin? Bueno, nik etxean batzutan erabiltzen dut, atzoko nagetzak bezala egiteko albondigak edo hamburguesak, baina horrela ere bai superona galditzen dira. Neri, bira, ematearren beste kutsu bat, horreri kurria botako diot. Mino kurri. Venga, ba. Kurri pilo bat, que naiz un poco salsea, gustatu zait. Eta hau ere bai, venga. Ara, sua itzali da. Horregatik, joan da... Hola. Venga. Eta egia esan, honek ez du askori behar, badakit ez dugula sukaldatu, baina ez du behar sukaldatzea partikulak oso txikia direlako, zatiak oso txikia dira, dena kontaktuan jartzen direnean, pareraren, zartaiaren berotasunarekin egiten dira. Orduan, nik askotan, pikadilloa izaten dut ere bai horrela, poltsetan, kongeladorian. Iristen zera, hartzen duzu pikadillo, eskukada bat, botatzen diozu, zer dakindik, pastari edo nahi duzutenari edo jaskoari edo tofu pixkatekin, gelditzen da superona, eta tofua ere bai, zer du tofuak. Tofua ez da sukaldatu behar inolaz ere, egiten duzu plantxan pixka bat, kolorea, hori gorritzeko apur bat, eta listo, egina dago. Orduan, badaude, janari pila bat, ez dutenak gauza gehiagiri behar. Bueno, hau egina dago. Gehiago botako diot zaporea emateko. Eta, bueno, honek ez duelako asko botatzen egia esan. Igual bota behar nion txorrota da. Baina, bueno, ben, hola, borrituko da. Bueno, kurri usai kristona daka. Gustatzen zaien nahi, eta tuko ez duenak, pues nada. Vale. Pues hau ere bai, egina dugu. Venga, alde batera utziko dugu, gero erabiliko dugu. Eta antolatu behar dugu astea. Bueno, nik pentsatu dut. Astelenean, bazkalduko dudala. Brokoli, patata eta arrautzarekin. Brokoli, ez dut dena motako, jango nuke, dena. Baina, bueno, gutxi egin dudalako, eta, bueno, hau erakusteko besterik ez da. Patata, adibidez hau, baina gogoratu labea hor dugula. Eta arrautza. Ara. Arrautza hartu eta txikitu. Badut hemen bat. Asteartean entxalada bat. Batzuetan entxaladak egin dezakezute goizean eta eraman lanera, edo iristen zerate etxera eta bertan prestatzen dezute. Beste kontzeptu bat sortu da bat kukinarekin batera, entxalada vertikalena, eta orain supermodan dago. Utzi dezakezute egina eta azkenengo momentuan botatzen zaio alinoa. Hau, holako poteak, mira, oraindik etiketarekin atzo marinelen erosi nuen, irekitzen dugu,
garbitu, zuzeneko hasi aurretikan, nik entxalada hau letxuga hoja de robleo garbitu dut, sartzen dugu, alderantziz, barkatu. Lehenengo sartu behar ditugu alde eseak. Zer botan nahi diot? Hau da, zer botan nahi diot barazkia ez dena. Pues eseak, pues mira, adibidez, mix hau etzen gaizki berrituko. Y ahora sí que estoy improvisando un montón. Luego igual me arrepiento. Baina pixka botako diot. Eta gero, claro, eske falta hemen bat super importante. Eta da labea. Labean ditugun gauzak. A ber, toki pixka bat egingo dut. I al lío. Honen gainean jarriko dugu. Ez dakit kabituko den hor. A ber, ez dut erren nahi. Venga, buah, qué pinta. Qué olor. Superrona. Venga, a ver, va. Bueno, begira, gauzak egiten ari ginen bitartean, hau egin da. Osea, guk ez dugu ezer egin. Sartu dugu labean eta aztu gera, eta hau ja egina dago. Vale, hau ere erabiliko dugu. Pues adibidez, erremolatxa hartu daiteke, hombre, oztu behar da, pero bueno, erakutsi nahi dizuedanez, erremolatxanik entxaladatan botatzen dut bakarrikan, aunque bueno, posible badagota, edo zer gauzaekin goxua gelditzen da. Xafla txikiagoak, finagoak egin ezkero, xaflak horrela jarri, pues hori, espaziatuak hemen labean, eta txipsak egin alditu zute. Pasen egiten? Seguro baietz, pero bueno, nik kontatzen dizuet. Claro, oso beroa bota dut, eta honek ematen du, ketien aquí, bueno, empainatu da. Beroa bota dudalako, noski, ez dut pentsatu gehiagi. Vale, zer botako diogu? Pasta pixka botako diogu entxalada honeri. Venga, entxalada de pasta izango da. Eta beste egun batean, pues, itxera iritsiko naiz, eta egingo dut entxalada, baina pasta bota beharrean, pues, egingo dut ensalada de garbanzos, edo ensalada de atún, eta ez dut ezer egin behar, ireki eta jan, ezta? Vale, hor pasta dago, zer bota nahi diot gehiago? Tipulina. Tipulina gainean jarriko diot. Zer gehiago? Hauek. Jarriko dizkiot azenario xafla hauek, eta ja bukatzeko, pues bukatzeko letxuga, lehorrena. Gogoratu, osagai, eseetatik, eseak fondo-fondoan, eta lehorrak goi-goian. Ez dakit asko ikusiko den, hori, botatako erremolatxa beroa segolako, eta enpainatu duelako botea, baina bai, gutxi gora bera ikusten da, hemendik enpainatuta baldin badago ere, ikusten duzute, ezta? Nik uste dut baietz. Orduan daukat, astelenerako non utzi dut, hau. Astearterako, hau. Asteazkenan zer pentsatu dut, bale, asteazkenean jango dut. Pasta, barazkiekin, ze gogoratu, ordezute platera, planifikadorean, jaten dugunaren 50% beti, izan beharko luke barazki. Pasta hori, zerrekin jango dut? Pentsatzen nahi naiz, begira, un poco de todo. Eske nahasketak gustatzen zaizkit pila bat, zeuei, ez bazaizue gustatzen, ez nahaztu. Baina nik nahaztuko diot. Hau, eta azelgen, erremolatxaren ostoak, venga, dena barrura, alapor. Asteazkena, bueno, horren plater haundiak egiten baditut, asteazkenean gelituko naiz, ez ditu gehiago izango. Asteazkena. Ostegunean zer? Brokoli garbantzuekin. Bueno, ez dut irekiko, ez? Edo bai? Bai, irekiko dugu. Brokolia, bueno, ez dut irekiko, hemen montatuko dut, bueno, ala porra. Zeuek agian egin dituzute dilistak, edo egin dezute beste zerbait. Importantea da, lehorra baldin badire beti remojatzea, eta horrelakoa direnean, espuma hori, apar hori, ez dakit ikusten den aparra, ez dut uste, baina deitzen dire saponinak, eta horiek, bueno, antinutrientea dira, ez dire toksikoak, ez dire peligrosoak, baina importantea da, horregatikan beratzen jartzen ditugu normalean beti lekariak.
biguntzeko bai, baina batez ere, saponina horiek eta dauzkaten antinutriente horiek, uretan gelditzen direlako eta horrela ez ditugulako jaten. Bale? Arazoak daudela intestinoan, azali gabe, hobe. Bale, orduan esan dut, brokolia garbantzuekin. Bueno, brokolia taper batean jarriko genuke, brokolia garbantzuekin, osteguna. Orain, ostirala, ilarrak, urdaiazpiko eta agian arrautze bat jarriko nioke. Arrautza plantxan edo arrautza, nola esatetzaio horreri, eskalfatua, bueno, nahi duguna. Astelena, asteartea eta azkena osteguna, ostirala, gelditzen zait, larun bat eta igandea. Larun batean agian, mix hau, oiazko errearekin, ez da? Geldituko zen guai. Erdia, utziko genuke, fariren batean egiteko arraia, adibidez, arraia hor labean eginda, eta beste erdia, oiazkoarekin egiteko, oiazko errea. Eta igandean, zer dakindik, entxalada potente bat, oraindik sobran dugula hori, edo nahi duguna. Eta afaltzeko zer? Pues berdintxu, egun batean agian entxalada bat egin dezakegu, beste egun batean, egia esan, hori, guarnizioak, ez? Afaritan gehienek behintzat dugu ohitura zerbait jateko, ez dakiz zertaz lagunduta. Izan daiteke lagunduta, egin dugun honekin, superondo gelditzen dela, gogoratu, hau egin dugula, el picadillo de coliflor, hau petxuga batzuekin jan daiteke, nik prestatu dut, nire buruan, horrela, erakutsiko dizuet zer prestatu dudan, nire buruan. Nire buruan prestatu dut. Afaltzeko astelenean, petxugak, brokoliaren mix honekin. Edo brokoliaren mix honekin egin dezaket arrautze banaztu igoik etxuto. Tamien es verdad, Asteartean, bazkaltzeko entxalada. Eta afaltzeko, adibidez, arraia honekin. Ja hemen dagoela. Asteazkenean, pasta barazkiekin. Eta afaltzeko, izan daiteke brokoli horren tortilla edo honen tortilla bat, ez? Horren tortilla. Brokolia eta garbantzoa jaten ditudan egunean, hau, ekitu daiteke, bai. Agian, ezakit jan dudan ja, edo aipatu dudan ja, baina agian, hemengo bat, edo bestela, oraindikan brokolia dakat. Ikusten dezute, dauzkagu aukera, mordoa gauzak, oraindikan ditugulako, hau dena antolatuta dago, pertsona bateko, pertsona gehiagorako behar izan ezkero, kantitate gehiagin beharko zenukete. Hau ez genuke kongelatuko eta egingo genuke. Baina hau egosteko ez duzute denbora behar. Nik edo mikroondasen egiteko ez duzute denbora behar. Nik gutxi sartu dut, lau pertsonetako sukaldatzeko, gehiago sartuko genuke. Ezta? Hortan datzan bat kukina, antolaketan. Gauza batzuk antolatu edo aurrez prestatu egunerokotasunean zeuentzat denbora izateko. Eta ondo elikatzea ez izateko arazo bat edo denbora problema bat. Ikusi dezuten bezala, gauza pila bat egin ditugu ordu bakar batean. Ordu bakar batean. Eta ez dezute zertan egin behar aste guztirako bazkaltzeko eta faltzeko. Kontutan izan aurretik esandakoak. Badaude zenbait aurrez prestatutako janariak ondo daudenak. Ez dut joko aurrez prestatutako saltxitxa batzuei, baina hori ingrediente gutxi dauzkaten zenbait gauzei. Arrai kontserbak, edo, listado horretan eskuinaldean jartzen zuten zenbait gauzetara joko nuke. Eta baita ere, lekariei. Lekariak, nutrizionalki altxor badira, gutxi erabiltzen ditugu, eta, denbora bentsatez izatea zeuen eskusa lekariak ez jateko. Hau, ireki ikusi dezute zenbat tardatu dutenik irekitzen garbantzo horiek. Politagoak nahi dituzutela jarri? Nik etxean askotan txorizoa bota beharrean, pimentoia botatzen diot eta horri biltzen dira txorizoan bila. Ez diot esaten, ez dago txorizorik, egia esateko txorizo zaporeak eman dio pimentoia, piperrautxa, baina, trukituak izaten dira, eta zergatik ez, txorizo puska bota. Txorizoak ez du errurik. Ez du ondo elikatu edo gaizki elikatzearen errua, ez da txorizoa jan edo ez jan, adibide besterik ez da. Baizik eta zer ez nagoen jaten. Plateraren erdiak izan behar du barazki, eta hau bermatu behar da.
Beste aldean nagona, garbantzoek txoizo pixka bat dutela, berdin zait. Gauza ez da zer jan dudan, baizik eta zer ez dudan jan. Hau da jan behar dena. Vale? Hau da bermatu behar dela. Edo hau. Eta ikusi dezute, bueno, ez dakit apreziatzen den. Igual kamera txikian jarriko dugu edo horrela. Baina eske izugarrizko itxura ona du. Eta usaia etzaizuelako iristen. Baina, bueno, bestela hemen atean euki behar nizuen denei ate joka. Bueno, ikusi dezute gauza pilo bat egin ditugula. Oraindikan arrautzen bat gelditzen zan, ez? Bai, bira. Bi arrautze oraindikan gelditzen zian, egun batean igual horrelako bateri, barazki gehiago sartuta, horrelako batekin arrautze bat eta superkompleto ere, bai. Kontutan izan hori, pentsatu behar dezute, bat kukina egingo du, larun batean merkatura joango naiz, larun batean merkatura joan eta etxeratzen zarenean pentsatu zer egin behar duzun horrekin. Eta ondo pentsatzen baldin baduzu, denbora emango dizu gauza pilo bat egiteko. Ez dizu denborarik emango, hau dena egiteko baldin eta zauden. Ilarrak egosten diren bitartean zu horrela. Aber egosten diran. Egosten bukatu eta benga, orduan beste gauzaren baten jarri. Ez, egosten dauden bitartean jarri dugu hau, lehenagotikan jarri dugu hau, eta ulertzen dezute, zerbait egiten zen bitartean beste 1000 gauza ere bai egiten ari ginen, dena aprobetxatzen ari ginelako. Ari ginen atope. Lanean, ordu beten hau egin dugu, eta orain dugu egun osoa, eta biharko eguna, eta asteleneko eguna, ez dugu ezer egin behar daukagu denbora pila bat, guretzako. Eta besterik ez, ez dakit zerbait eta zinteratu zareten, ze gauza pilo bat egin ditugu, gauza pilo bat hitz egin ditut, non-stop, metraieta bezala, baina, badakizute zergatikan, helburua salako, zeuek ikustea hau dena nola egiten genuen, askotan sareetan konpartitzen ditugun horiek, esplikazio hori gabe konpartitzen ditugu, eta oso frustrantea da saiatzen denarentzat, ez duelako ikusten nola egin dugun. Horrela egin dugu, aurrerago, hemen tailerrak egiten ditugu, askotan presentzialak, jendearekin, eta askotan esaten digute, behin jarrita, ostras, konturatu naiz, segituan egiten dela, eta ematen zuen komplikatuagoa zala, baina oso erresa dela, zeuek ere saiatzen zeratenean ikusiko duzute erresa dela. Baina beti pentsatu, ni etortzen nintzen bitartean pentsatu dut, ostras, iritsi bezain pronto, labea piztu behar dut, eta agian konektatzen garenerako, ea ja irakiten dauden, bila piko gauzak sartzeko. Eta, esastutzea, sartu behar dutela mikroan, hori da oso importantea. Beti pentsatzea nola jokatu behar dugun. Engranaje guzti hori, gure buruan eskema hori egin. Eta besterik ez, espero dut gaur egin ditugun gauza guzti hauek erabilgarriak izatea, zeuen egunerokotasunerako. Espero dut ere bai norbait hor beste aldean egotea, eta ez denak ondartzan, kristoren eguraldi egiten duelako. Eta nire aldetik bakarrikan eskerrik asko, eta ikusten garela hemendik 2 astetara. Hurrengo asteburuan jaieguna da, baina maiatzak 8an berriro izango gera hemen, merkatuan ere bai saltzen diren ogi produktu super on hoiek erabilita, tosta eta bokata osasuntsuak prestatzen. Agur, agur!